Tailerrean nolabait saiatzen gara erreproduzitzen obran ematen diren egoerak eta nolabait soluzioak gu azkenean irakasleek saiatzen gara interpretatzen, zari den gertatzen pauso bakoitzean eta laguntzen bide montan eta erreproduzitzen obran ematen diren egoera asko. Tailerrean egia esan egiten dugu denetarik. Haude nolabait eraikuntzan eta baita barneko lanetan. Orduan, tokatzen zaigu hemen denetarik. Tokatzen zaigu lehenengo mailan adibidez egiten da tabikazioa, egiten dira rebokeak, teilatuak, gero bigarren mailan egiten dira inkofraduak, alikatatuak eta barneko lanetan asko azkenean egitura arinak eta gero margotu, gero ere bai sabaiak nola jeitsi, nola jartzen dela mina bat lurrean, denetarik egiten dugu. Pixka bat saiatzen, obran ematen diren egoerak hemen ere bai reproduzitzen. Azkenean gure helburua hemen ikasleekin izaten da pixka bat gu esaten dugu, hona etortzen direnean batzuk badakite eta asko haien igual gu baino gehiago, ez? Denetarik dago, baina gehienek etortzen dira motxila batekin. Eta motxila hori obrako kontzeptuetan utxik dago. Eta gure helburua da hemen betetzea ahalik eta gehien. Pero joaten direnean obrara, joateko ateratzen, hori da momentua.